hizkia izan dugu mintzagai, elikadura. Azken boladan elikagaien inguruko polemikak alarma piztu dute. Saltokietan erosten ditugun elikagaietan iruzurrak daude. Zaldi haragia behianena balitz bezala saldu duten enpresak atzeman dituzte Europan. Zurrunbilo mediatikoa ez da gelditu. Ba aldakigu, zer dagoen gure merkatuetan. Fidatzekoak dira elikagaien etiketak, irakurtzen alditugu jakien etiketak. Ba aldago harremanik saltzai eta kontsumitzaiaren artean? Elikaduraren industrian elikagaiak Europan ertz batetik bestera doaz. Ba aldakigu elikagaiek egiten duten ibilbidea? Gaurkoan elikaduraz, osasunaz eta ekonomiaz mintzatu gara.